Hauxe da nire eguneroko garraio bidea, goizeko 9 gutxitan beti eskolaldea juten naiz. Guazil figura hori desagertzea di joan, eta gu jubilatzen goatzen eginen, hemendik horre izango die, edo municipalak, edo herrilanetako langilek, udaletxeko langilek, baina figura hau desagertzer da. Udalak haintzen dizkion enkargok egiten ditu, hori gehi, beste gauza asko kalen bertan sortzen dienak. Eta horreatio jendea nire ganare errex etortzen da, eta hori estimatzen da. Aprobetxatu dira batzu gala modu zibiltzen dira barkatuz, hemen lehen esan duen bezala multik eta ez da izaten, zuzen edo telefonoz deitzen da, eta mesedez muitzeko san. Komerik pixka dauzkeo, aparkamentu asuntoki, herritiketan beti nahi da nahi izan da, baina ikasi beharko duke pixka txukunago ibiltzen. Poliki dena galtzen dio, eta lehen esan duen bezala, zerbitzu anitzetako langile bezala, eta politia bai, traeten ditua. Farola konpondu, uran, fuga garrapatu, konpondu, kimaketa lanak, desbroze, notifikaziok, banatu, turroia jateko den bauki du,